gaude, oinatin eta pixkat ezagutzen, ez, enpresa honek ze aurrera bide egin duen azkeneko urtetan. Nik pare bat aipamen ingo nituzken eretzako azpimarragarri direnak. Lehenengo, enpresa honek eta Mondragon talde osoak nola egiten duen personen aldeko apustua. Eta azkeneko urtetan, krisi garai latzenean, 600 pertsona berri kontratatzeko aukera eduki duela eta apustu egin duela. Eta nik uste dut hori, badala giltzarria ulertzeko zergatik enpleguak azkeneko urtetan Gipuzkoan eduki duen portaera hori, ez? Zergatik lortu dugun enplegu tasa egoki bati eustea, naiz eta langabezi tasa altuegia daukagun, beti da altuegia, baina konparatiboki eustzi diogu enpleguari Gipuzkoan, hain zuzen ere horrelako enpresek egin duten apustua. 600 pertsona berri krisi garaian hartzea guretzako benetan azpimarratzekoa eta zoriontzeko kontua da. Eta bigarrena da berrikuntzaren aldeko apustua. Hemen ikusten dugu, enpresa batek aurrera egin dezan, ezinbesteko daula lehiakortasuna. Lehiakortasuna hori egiten da apustua eginez berrikuntzan, produktu berriak, hemen ikusten dugu bezala, makina berriak, sektore berrietan apustuak egin, eta nik esango nuke hortan ulma dela eredugarria. Azkeneko urtetan nola lortu duen sektore berrietara jauzia egitea, eta horrekin, azkenean, area, dibizio berriak martxan jartzea, eta horrekin, denago esaten duen bezala, sortzen da enplegu berria, sortzen da baita ere aberastasun gehiago. Eta nik esan behar dauka zorroaldean duen ikuspegitik guk horri, prozesu guzti horri laguntza ematen diogula, beste adibidez makina hortan bertan ere, makina hori garatzeko zorroaldean duak laguntza bat eskuratu dio ulmari, baina nik esango nuke atzo bertan onartu genuen ikerketa berrikuntza sektore osoari, sare osoari eskenetako diru laguntza hildo bat, 4,3 milioi eurotakoa, eta aldotate bentsat guk apustu egiten dugu foraldunen ikuspegitik berrikuntza alde. Uste dugulako berrikuntza ekarriko duela lehiakortasuna, eta lehiakortasuna ekarriko du enplegua.